Hemen dituzue gaurko partidan parte hartuko duten lau pilotariak. Aritz Erkiaga, Ispastertarra, izar distiratsua, eta pilotari gazte batekin jokatuko du gaurko partida aurtengo 2023-2024ko neguko lehiaketa Ibar Luzearekin. Miarritzetik etorria Johan Sorozabal. Eta azkenik laukotea osatzeko beste izar handi bat, Imanol López Zumaiarra. Izar zaildu eta beterano, eta di mutilik azte, Antion. Bai, hori da, ez, aurre zentu horretan bintzete, pikote horrekatu bi daukegu zela emoten dago, eta berre partiduen beholan ikusten dan. Sakea urdin. Kamiseta hori beltza, baina gerriko urdina dute. Johanek eta Lopezek lapurtarrak emango dio beraz hasiera gaurko norgehiagokari. Lehendabizi ikus dezagun bikote gorria. Badaki zer den irabazi eta badaki zer den finalerdi eta da behes eltzi, eh? Ispastertarra, zoragarri egindako. Aparteko maixutasuna du. Hanik ez dut eukio inartu lan aukera handirik txapelketa handixetan jokatzeko, eta hoin ba, lezino bat zutarteko, aukera hori mondoztie, eta gogotxu kantxara sartzeko. Ez norre bezaruko, hemen gaina frontoi luzi izen eran ba ondo etorriko jaku. Bai, enbidegune da, lasei jokatu. Gustura jokatzeo berakin, markinen be alkarrega jokatu genune Carmenetan txapelketi, eta, bueno, papelon bat egin duen, finalera heldu ginen, eta oso gustura berakin jokatzoten danetan. Favoritu epentzo gure taldien dagoela, Johan eta López, partidutera galtzera inorezta etorten, eta nik itxia du. Eta horiei aurre egingo dietenak berriz, beste bi pilotari hauek, Johan eta López. Creo que es el más grande del torneo de que hay actualmente en la sexta punta y es un sueño, además con Imanol López, que es una ídola de cuando fui pequeño. Jokatzen dut proiektzio handia duen gazte batekin, begi asko ditu bere gainean eta nire esperientzi puntu horrekin eta bere gaztetasun horrekin base magia lortzen dugu. Con más experiencia y he cambiado un poco mi juego para ajustar con los mejores. Fisikamente esan dezaket, ba, gehiago zaintzen naizela orain, mentalki ere oso ondo nabil, hau niretzako Hollywood da, ni sartzen naiz Hollywooden. Johanekin irabazteak, bere karreran aurrera pasu handi bat izango zen. Creo que ahora tengo que aprender a ganar un torneo. Ni ja bat badaukat, gustora nago, eta etortzen dena, ba, bueno, disfrutatzea. Tenemos una muy buena oportunidad de hacerlo con Imanol. Eta lehendabiziko sakea ateratzeko prest da Miarritzeko aurrelari gaztea. Txalo artean. Ongi kendua izan da. Ez zuen asko falta lere sartzeko, eh? Bai, eta Aritzek. Eta esan arraru izango, ez? Azkenien Aritzek gaur esan daigun atzine bentaja asko moten dagoela, eta Johani presio hori sartzeko
intentzio egitxe normala izango zan. Lehen da biziko errebeskada hori kanpora joan zaio Imanol Lopezi. Bai, teoria meintzate, bueno, beste maila bateko atzelaria da Imanol Lopez, ibar luzeak. Lehen biziko urratsak ditu oraindik maila honetan eta normalean meintzat Zumaiarrak nagusitu behar luke. Eta Aritzek berriz ba datozkion aukeretan sartzen saiatu. Bai. Lehena den lehenbiziko tantoa, gorri eta sakea Aritzek. Bai, torizik hori dino, ez? Imanol peloteuen gaien dingo dala, baina, bueno, ikustien aiot, Ibarruzea atzelari fine da, pelotazko sartzen dau, errebes politxe dauke, frontoi honetan hori garrantzitsu da, eta adinepe jokuen sartzen da, ez? Imanolek ja urte batzupa dauke, ez? Partidu zue euneko unien ezin dugu jokatu, eta Ibarruzeak nik uste dut gerri emongo zela, eta Aritzek berak be aukerak sortu. Gorrien pilota kantxara, biziagoa. Ba, niri teorizik hori zatozte, baina oin, bi pelotaka da ikusitze, esango neuke igual, ikote urdinek eurek eta dabela pelota bizi zegoe, baina bueno, ikusiko gutantuek pasagoala. Errebeska da, gora, beno, ba, bi pilota garbi galdu ditu, Zumaiarrak. Bai, eta, aber, Imanolen azera hau momentan eudan, edo behizia luzetzen dan, ez? Ontxeko gora torri ate Xabier, Durangon jokatu ben partidu bai, izona. Inakik eta bisek haidien galdu bela, ordun be, niri gogure torri aten, bai Imanol, bai Inakik, hilebete doa zaroien partidu jokatu barik, eta hori kantxan asko igerri zala, eta esango neuke Imanolek arrezkero ez ditxule prakazurize jantzi, eta igule gaur bekosteukako zen motorrak ondo berotzia. Zumaiarrak biak aritu ziren oso eskas, kaskar egun hartan, baina Imanol bera, bereziki. Bai, eta pixkat aurreko aztien Erik gaitxik komentau gendun, ez? Kantxan ez pasabiz igerri itxenda asko, bai, ensaio hau seguru itxenda bela, baina ez da bardina, ez? Prakazur itxe gantzita lehiatzie, eta geisha, ja, ba, Imanolek eta daukien edadiaz, ez? Gorkutzek erantzuteko beste behar batzuk daukezuz, enkantxau egon bizu, eta oin momentuen ez dauki hori, eta nik ez dut ani gerri jakuela, eta egul gaurko partidua ziren bebai. Aukera hemen du. Eta ez du barkatu. Harin joan da Johan. Pilota hori harrapatzera, baina biak batera iritsi dira, sarera. Pilota eta pilotaria, iru eta huts! Lehen da biziko biak, Imanolen hankasartzeak, oraingo hau, Ormabiko dotorea. Bai, eta ikusiko ez, Aritzek eukidaben lehenko aukeria, ez dago parkatu, hau da berakin bidabena, batez be, Joni konfixantzi emoteko, zuke zure lan ondo itxemosu nik aurriene amaitxukot, eta momentu zeurentzako gauzak zoragarria zidea. López. Errebateko zulotik eutxi Ibar luzeak. Aidez, izpaster tarra. Ies egiten ere lanak izan ditu horraritzek. Imanol eskumaz bederatzi terditik. Eta ongi jarritako pilota izan da, oso ongi jarria. Bai, hor, ni bestota aurreko pelotaka da neukidea bela Ibar luzeak akatsa, oso kantxar dire urte dutze errebeska da horrek, eta horre Imanoli kantxa dan alagautze, Aritz Zabalera junbi hori zen da, eta gero esker hor manoz ondo sartu dugu, eta Jonek ezin nahi desartu. Eta bikoteetako bat, bikote bizkaitarra. Bai, bizkaitar gozue, ez di, aspaldizene ez dugu asko ikusi, barandika eta leke bai ikusi guze asko alkar azokatzen, baina hortatik endute, ba, bueno, ez da aspaldizene bikote bizkaitar gozorik ikusi, eta nik uste dute posgarri zela, berre, geisha bai ikusteko aukeri dugu. Aire! Bost! Bederatzi terditik. Aire! Aire! Erkiak atzeratu. Aire, arit! Venga! Erori eginda, baina ongi sartu, txokoan luze, arazorik ez Johanek.
Ibar luzea, amaikatik errebesez. Venga! Arrotu eta txapa jotzeko zorian, baina libratu du. Atzera Johanek. Bai, eta lanerako gogua zeta horretxe, eh? Horra, amarter dizen Imanoli laguntzan. Ekin! Jose! Ongi joan. Du! Hoi! Hora! Arro, arro gora! Aurreko orman balekoa izan da baina ezkerrekoan ez! Bi eta iru! Ba, inipestot hor. Joneke pazientzi gizeuki bidala, ez? Egizela ez tala erretza izango, Johan da López bisek beran bile jongo die, aritzko koskan polaetik nahiko dabe, eta berak pelota asko botabiko txule, baina berak inbiar ez da bena justu hau da, ez? Berak tantue oparitzu, berak pelota eitzen jarraitzu bidau, pelota bat gisa bota erain, eta berre aurkarisek eure konfunditzen dian. Atzera Imanolek. Aire! Kontzio! Ezain atzera ere. Zolo! Aritzi sartzeko aukera eman dio, eta ez du barkatu. Adi! Hai, eta jarraizen eskatu dutze barkatu Imanolek Johani, badaki tanto erdi berak emotzela horre aritzei, eta urrengorako seguro beste zoze pentsauko dela, zen pelota haue, bai, aziran gitxu emotzean, baina bai, neko pelota baju eda, eta aritzik endu nahi botze bat ez bezkumia, ze esportu gehixen biko Imanolek. Partida berdintzerik ez dute izan. Johanek eta Lopezek. Eta... Aritz. Moteltxu da, eta. Beran peloti ez egin gane. Bai, saskirik ez dio eskatu. Ez, ni pesto eta azkenien... Euren, Johanen da Imanolen pelotia tetziera baki da bela. Bikote, ondo badatorkizue Xabi Barandika daukagu aldamenean. Aurrera. Xabi, gabon. Gabon. Zer moduz da belauna? Bada, ja bileta hogei egun edo peren azela. Da, bueno, ja, hilebete barru edo, ja, fisioak bota desten trote apur bat egin. Kanpotik ez dakiten bidia pixka batekin jarraitzen ari zaren aurtengo Interra. Bai, pillo, ba, ganera, ba, bitxu. Landoen frontoie da, nik ustote, ba, pelotarizo, ganera lesioneta, ba... Enbidi pillo bat. Bi gazte eta bi veterano ditugu kantxan. Zer gertatuko da? Ba, bueno, a priori ikustot Johan López favorito moduen dauzela. Baina, bueno, aurrien bez kontrario moduen energiaga deki eta ba, beti da arriskutxue. Nik ustot Ibar Luzeak aguanta ma deuen. Partidu politxe izango dala eta ba, azkenen detaietan egongo da partidu. Ezker gazko, Xabi. Ezker gazko, Zeberi. Kontra, libre, libre! Xabi Barandika. Kantxetara lehen bailen itzultzeko irrikaz. Duia, solo! Gernikarra. Airanit! Erkiaga, Gormabikoa, Zoragarria. Txapare, bat ere indarrik ez dio hemen. Baina hori da doitasuna hori. Txaparen gain gainean eta sarean. Bai, hor, pelotari moduen ezazeik kokapenez oso leku honien egon dala, ez? Egizea oso urruti ondala, behatzeko adru, baina bueno, oso... Oso zabalien bebai, horre angulu osan adukezu, baina landa guzti pelot, bota inbida, berak bota daben konfixantza horrekin, bape binderri parik, oso ondo markau, eta sarie, ez dakit, iru kuadruen edo jodau sarie, eta horre entzi ezin eskue da. Luzegi, lehenbiziko pasa. Vamos ahora, Egari. Vamos, vamos. Busca aire. Gelditu atzean, eh? Gelditu atzean. Bai. Gelditu atzean, esan dio. Bai, Johan ez da aurrelari oso oso errematatzaile bez, eta aritzek badaki behin sortzeko adoro dut jute madai gerriko zela barruro kanpora botat, ez da bena nahi da errebez ez atzera botatakuen Ibar Luzea leko ez kanpora, beti ez. Atzelari seke lehenengo beran leku izain du daizela, eta aurrien tantu izartzen mozte ba izan daizela neure kulpia. Zunez!
Ezin bote haundi xamarra egin du pilota horrek eta gainetik pasatu du Erkiaga. Aire! Eskumaz Markinarra. Atzera Johanek. Gora. Eta gora! Indar kantxean. Eta sei eta bi aurretik. Bai. Erkiaga eta Ibar Luzea. Eta Xabi entzun dugu lehen, aurreko aztien Ibone bezaban, Johan da Lopez favoritotzat jentazko daukela, hitzako bigote oso ona osatzen dabe, baina partida zera nahiko kaskarrein dabe, bai. Aritzek bitanto ustote itxule, baina eureke ja iru lauak atzein doitzuez, nahiko erretzak, eta momentuz Ibar Luzea estabiz babebe ez dutzen, eta errestasun asko moten, eta hori Aritz aurrin egitxe berbandixe die. Erkiagak iru egindago ditu dagoeneko, Giormabiko eta moztutako bat, Johanek galdutako bat, Lopezek beste bi, eta alaxe lortu dituzte korriek. Marka gailuan dituzten seikintzeak. Urdinenak berriz, Ibar Luzeak galdutako pilota bat, eta Lopezek eskumaz ezker orman ederki jarritako bat. Bigarren pasa, Erkiagak. Aire! Dale! Dale tu! Oso ondo joan. Aire, ari! Erkiaga! Jokora zoragarria benetan. Ze nolako maizutasuna. Ba, eta zelako, batez bezalako erretzeitzen da benez. Sartu, bape begatu behin barik, zuzenien, eta nik ez totanto hau Ibar Luzeantzako be oso positibo izango ala, bera atzera eltzi elortu dago, oso errebezka dauna jo dau, Johanek rebotetik Aritzi ezin kenduta, ero Aritze tanto amaitxu ez, berak badaki hori eitzeko gai bada Aritze gaurrin tantuk ingo itxule, eta eitzeko kapaz ikustie, ba, seguru moralmente oso ona dala berantzako. Zoragarria izan da benetan. Azken gerri kolpe horrekin ezker ormari paraleloki joateko eman dion katza. Zoragarri ebenetan, eta orain sake horretara sartzea erabaki du miarriztarrak, baina ez du bat ere asmatu uztaia jo eta kanporako bidea hartu du. Pilota horrek galdutako beste bat, eta badoazkie, 8-2. Iru eta utxi irabazten hasi dira, 2-3 izan dute partida berdintzeko aukera, baina ez dute lortu. Eta orain badoazkie, badoazkienez. Ane, nor duzu ondoan? Txomin Juaristi daukagu aldamenean, Euskalteleko txirrindularia da bera, eta zesta punta zalea, ez da, Txomin, gabon? Bai, gabon, bai, Markinarra izen da, zesta punta zaletu, eta bai. Eta gaur gaina, hementxe kuadrillakoa daukagu, ez da, Jon Ibar Luzea kuadrillako laguna duzulako? Bai, lausi, guk gutzako lausi da, lehenengo zolako Winter Series jolazten. Ia partido politxek urtetetzen, disfrutetzen daen partiduaz eta nervixuk ondo erutzen da esan. Kuadrillakoak non zaudeten igartzen da ondo igarri ere? Bai, gu nahiko zarata askoa dategu bat, eta bai, animetako, etorrega. Ondo ekin dio behintzate lehen setoni? Bai, bai, pentsa baino, bueno, lasaixa da jolazten, ia orantxik jarraitzen daen eta partido nahitzen daen. Zuzeu lasai kanpotik begira? Ez, nik aur goizin ez natuna eta ja nervioso gona bera gaitxik. Baolako partidu asko guztatez, da... Vamos, Johan, eh? Da hoxe, ni neuena tranquilo dio. Ba, jarraitu animatzen, ea zer moduz joaten den, bigarren lehenengo seta eta bigarren ere bai. Eskerrik asko, Txomin. Bai, zeboi, eskerrik asko. Bueno, hori da... Pilota bizitzea, eh? Goizean goizetik urduri. Bai, lehen partidua zi aurretik berakin lau itzitzuko aukeri ukiot eta jauri goiziz azte, ez? Jode, goizien ez natura eta jota ja. Vamos, Johan! Nervioso gonaz, frontoien askotan ikusiot, berak, bueno, ba, txirrindula itxe izan da, ba, hilabete asko etxetik kanpo pastu itxu, baina mendi da bianin Markinen eta askotan urratzen da frontora, bakit asko guztetakola, Jon be oso lagune dugu eta asko animetan dugu, eta, bueno, igerteako, ez, barru-barruen daroiela. Ahi ba! Bueno, orain goz, kontrolpean dara matelen da biziko jokoa, baina...
Ide luzea geratzen zaie partida irabazteko. Johanen errebotea aukerakoa du berriz ere. Aritze moztu. Ongi Johan. Ibar luzea. Amaikatik errebesez. Boskorik arrotu. Barrura. Venga. Erraz aritz. Aire. Yo voy dentro. Sokora. Zoragarria. Jaze, erakustaldi egiten ari da. Ba, batez be, eroso dagoelako jokatzen, ez, gero, asmau inbizu eta ejekuzio jondu inbizu, baina oso eroso dabil jokatzen, aurkarisek ez dabiz ez bera ez Ibarruzea behartzen, eurek dabiz aginterutzen, momentuz Ibarruzea oso zerixo batekin atzien, eta aritza aukerak dukezenien, badakigu zelako maizu edan, momentuz danak azertetan, eta Johan eta Imanol fronto zue kubridu ezinik. Aparta izan da benetan. Gustura diardu ispastertarrak. Horretan txe behar bada. Okerren. Bai, eta ez da gustura ongo segurunik. Ea, irugarren pasa. Lehenengo zeterdi bultan. Ba, ez da albiztuna. Bigarrenean nola moldatzen da. Ari, ari, ari. Ixo, ale! Baru, baru, ari. Barruta, bote handia egin eraziz, Eutxi Lopezek. Eta atzeratu. Doze! Hoi! Venga! Eskatu eta errebesez orain Zumaiarra. Dos ale. Dos. Ale. Ogion. Aparit. Bakarrik. Atzi libre. Atze libre esan dio. Ez du pasatzerik lortu alere. Aire. Jose. Aire. Bien. Ongi Johan. Ale. Ka. Aire. Voy. No. Kumpagoran López. Ahí. José. Aide. Aide. Bien. Aide. Aide. Mucho Ariz. Erki Ariz. Libre, libre. Mucho. Ya, Jaso Lópezek. Estira de Nagados. Kumpa laster sartu eta txokoan. Maizuki egindako errematea berriz ere. Ora garri, hau da erraztasuna, hau da egokitasuna. Eta ez da mape berreza indabena, eh? Berak itxena benin emoten dugu oso oso erreza dela, baina horre postura aldaketa hori itxie ez da mape berreza, eta gero peloti horren motz lagetie. Eta tantun zier Xabier akortan egonaz, iru eta bide duztot egon diela. Bai, bi eta iru gerturatu dira. Aritz zelan epailan ajundan, pelota bizen gartu txu, eta aurkari zen pelotia eta dau. Eta arrezkero tanto anak alde. Pelota hori pixka-pixkate bizitxua eguela emote ban, oso eroso da biz pelota horrekin. Eta suposatu nahiot, bikote urdinek tantu itxena benin pelotia aldatuko dela. Baina hor bintzete, aritzeko erakutzi dau, jokatu ez bakarrik, partidu irakurten be artista bada. Estaz, tranquilo! Ara, jarrita zegoen ba. Jarrita zegoen ez, esku-eskugo pilota izan du, ezker hormatik garbi irten dagoa, baina utz handia hiru galdutako Lópezek, eta agindu ez, gainera? Ez, hori da ez, lehen ezatutena. Manolek hamen agintzeko partidu zue uneko unien jokatu bidago, eta gaur egun nipestotia ez dagoela horretarako. Eta partidu, hasiera kaskar horre behigual bizkat baretu indauko izkat, ez? Igual bigarren zetan nik ez dut bai hasiko dela igual pelotiek egitea zakatzen, baina hori momentu honetan, zeta amaika eta bihunde, ez dut uste esfortzu larregirik ikusiko unik beran partetik zentzu horretan, kartutxo bat gazteti izango dalako. Horain, aleginak dosifikatu beharra dauka, eta lehenbiziko joko hau irabazteko ba handia egin beharko lukete, eta horrek gainera eluke inundik ere ziurtatuko emaitza lortzerik alde handia hartu baitiete dagoeneko korriek.
Hortzu. Beno, haze txula oraingo hau. Zora garria, matematikoa. Venga. Beno, hankasartzeak egin ditugu, baina hau ez da maitu oraindik. Ba, ja ber, eurek lanien jarraitzu bidabe, ez bakarrik zeta amaitzu bari daulako. Gerora begire be, tantuek seguramente garantzitzuek izango die, ez da berdin ez eta amabos da iru galdu edo amabos da sortzi galdu berdinketa kasuen, eta bueno, eurek lanien jarraitzu bidabe, eta batez be, bigarren zetera begire konfixantzia hartzieko menikakuelako. Zeta maiera hon bat itxema dabe, ba, bueno, bigarren zetera beste zentazio batekin aldo. Ezin airerik kendu Johanek eta Erkiegak beste erremate txundigarri bat. Amabi eta iru eta hau guztia demora gutxian gertatzen ari da. Hogeita bat minutu besterik ez partidak. Bai, eta bigarren zetera konfixantza oso zelduko gana seguramente aritzen. Bai. Zeta maiera honetan bintzen gauza arrar hori pasetan ez bada. Arrapatu ala bukatzen. Aire! Johan! Aire! Gola! Osongi, Markinerra. Bos! Hormabikoa, eldu egindaritz eta gero gelditzen saiatu izan balitz sareak traba egingo zion eta zuzenean jaurti du. Baina gero Johani beste aukera on bat geratu zaio eta oraingoan bai. Bai, hori da, ez. Hemen sare gogorra egon balitz, aritzeko pelota hori katzeko eta leku hartzeko denbora izaukikoan, baina hemengo sariaz hori ezinezko da, nahiko meritu eukio pelotari buena botaten. Baina bai, Johani aukera kuegatuako eta bigarren honetan ez dugu parkatu, eta bueno, aber, berape, konfixantza pizkatartzen da ben, premia darra duketa. Denen beharra izango dute. Bueno, tanto ederbi egin dituzte behintzat, bata Lopezen txula bestea Johanen azkenengo hau. Zirrizta dotorea Hormabikoaren ondoren, orain pasa. Bigarna. Eta bigarna. Aritzek lau sake luzegi atera ditu, baina bata bestearen atzetik ez. Eta Johanek sake labur gutxiagorekin, zuzen, sake luzeegi gutxiagorekin, baina zuzenean tanto bat eman die aurkariei. Amairu eta lau. Eta Xavier, nik bestot pelotan gero takitxea ulertzotela. Johanek eta Lopezek ez dabe pelotia aldatu. Aritzen da pelota barriñaz garritxu dabe. Eta oin aritz pelota barrixatet. Amairu eta lau partidu irabazten. Jaunda jabezu pelota horrekin eta pelotia aldatu. Atzelari jotzaile teoriko baten kontra. Aztaki panik. Pilota hori ia bizituta dagoela badakite eta gerorako gordena izango dute? Ez dut uste. Ola malitze pelota hori atetozu eta sake restuen Imanolen pelotia rebotea eta rebotea tantu egin. Bueno, tantu kaskarritxuk aukeri dugu eta pelotia apurteko arriskurik eleuke egon bihar. Eta apurteko arriskuen bada, aprobetxau imizu aldanik eta izan. Ez dakit, oso luzera begireko movimentu ebitxaintze gate, bigarren pelota bat berotzeko nahi hori, markagailu alde daukezuleko, eta ez dakit, oso estratega lana ebitxaintze gate. Aire! Baina ez dinda baztertu, noski. Jose! Ez, igual, aritza espaldi zen bai ikusegu pelota barrizaz asko jokatzen, eta igual, Ibar Luzea ibe, ba, lasaitasun hori emoteko, ez, pelota motelaz komodua jokatuko da belako, baina gero arrisko hori beba duke, ez? Beraibe geisak osteko akola pelotia aurkari seikentzia. Bi Hormabiko ikusi ditugu bata bestearen atzetik, biak ere sarean sartu gabeak, eta ondoren etorri zaion aukeran, beste zirrizta eder bat lapurtarrak. Bost eta mairu. Zakite, luzera begire ikusiko gu, baina nik ustote aritz horre konfundidu indala, eta beste pelotia azkarraitzu gileukiela. Elburua gerorako bigarren bat bizitzea eta berotzea baldima zen. Oraingoz ez dute lortu. Tanto laburra jokatu dute eta aurkarientzat izan da. Zaten un poco.
Voy, ya, venga. López. Voy, venga. Dale, dale, dale. Garzu. Voy. Barrura Johanek, Ibar luzea. Bederatzitik errebesez. Estás, estás, voy. Barrotu gabea, Pumpagoran ongi, Zumaierra. Voy dentro. Otra aide, aide. Erra. Zula. Zora garria. Zula, bikaina, amalau eta bost. Eta Erkiaga arrapatuala amaitzen. Ba, eske gaina. 8 egindako bat bera galdu gabe. Eta pelota honek da tanto honek fiskat ni bestu berresten dabela aurreko tanto komentatu dutena, es. Bikote gorrixe pelota honekin oso eroso dabil. Lópezek pelota kada danak zulara botabiko leukez, aritzin komodetako. Ibarruzean hartzien desinuen egiteko bestelan. Zaleko pelotia aritzek 7 kuadruen errebote hau aldau. Eta gero bera erasora pasau. Eta gainera, berak aurrin hartzen da benin, Imanoli Arri, presentzia hori aurrera junera itxotze eta kasu honetan txulara zartotze aurrekutan kostaue barrure. Ez dakit, ez dut ulertzen. Atzera Johanek. Eltzi bakarrik. Ga, venga, aide. Gino. Ezker Orban sartu zaio eta ezin izan du. Aritzek 6-4. Eta kontrako berzinuen Xavier, ez dut ulertzen bez, bikote urdinek. Zea etxik jarraitzen daren pelota biziarekin eta ez honekin, tanto bisek eurekin dituela. Hala da, bai. Johan Sorozabal. Zaietxetik atzera. Erama Lópezek. Eskumaz txitsakaren bila. Eta Saskien olabai sartu lemiziko botean eta eramandu. Imanolek. Oraingoan luze. Baina Johanentzat kobera labur. Amabost eta sei eta Ibar luzeak ametxetan ere ez zuen alako jokorik espero izango. Ez, nik besto danok espero entzune, ez. Bikote aurkari xe pelota motela guaz eta berak lan gehiagin bier, baina, bueno, aritz guztiz nagusitzen dabil, jokue beran terrenora erundau eta berantzako zoragarri. Eta aritz hortxe duanek. Aritz, haze erakustaldi eman duzun lehen senetonetan, tantoa tantoaren atzetik. Bai, baina ja partidu asko aldatu da. Bigarren erdixen tanto baka bizeitzen bikote bakotxa, lau pasa daukotez, zaki zingota hain luzeata eta ja gauzak asko aldatzen. Diz Lópezek adina resteten dago eta gu arazota sartuko gara seguruena. Amairu eta lau aurreti joan da, pilota aldatu duzu eta gure adituak harritu egin dira. Bai, ez dugu nahi pelota bizitzi, pelota motela espentzu dut ondo gabizela. Errebotera alba gara heldu, Johaneri aurrin topau errebotien, eta betzu dut hori dala jokue. Ezkerrik asko aritz, zortea. Bueno, pilota bizitzerik ez du nahi. Aritz Erkiagak, lehen da biziko jokoa sakelan dute, bigarrenean gauzak beste gisabatez joango diren edo joan daitezken beltur dela esan digu Ispaster tarrak. Hasi da bigarren jokoa, Jaun Andreok. Johan, bederatzi terditik. Jose, venga tuya, venga. Eskumaz azkenean, Lopez. Venga. Bueno, hor, aipatu duzu, behar bada, lehenbiziko jokoaren azken tantoetan, ja, seta galduta ikusi eta behar bada dosifikatzera gehiago joko zuela Lópezek, orain ja bigarren jokoa nahita ez irabazi beharrekoa dute eta orain daukan dendena eman beharra dauka tantoz-tanto. Ba, horre, ez da dudaik, ez? Partidu hau irazti nahi bada eta seguruna baietze, partidu hau galtziek suposatuko daue semifinalta sartzen bazabe bigarren sartzie eta horre goiko taleken nipentzetote beste multuen lehenengo batuko die eta horrek
ebiteti nahiko txu, eta bai, dan emonbiko dabe, batez bezetaz ira ona emonbiko dabe, eta berre, nagusitzi elortzen daben, eta batez be, aritz jokoskan bola detia. Libre, libre! Atzer Arkiagak! Eta Johanek ez du behar bezala neurtu errebote hori. Espero zuena baino asko zen elaburra ogeratu zaio, bi eta huts korri! Bai, eta momentuz ez da bizikusten bikote urdinek biban hasiera hori, ez? Ez hori xe. Tanto bizetan aritzek jokuen zartzer hortu dau, bera heldu errebotera eta Johanek ezin erun. Vamos! Buskaire! Venga, ven, ven! Voy! Hola! Ionel. Orain honetan Markina Xemengo atzelari gaztearen utxa. Lehen biziko jokoan hanka sartze bat besterik ez du egin hasieran. Orain beste bat. Johan. Venga, orain txamparra patzen duten eta lortzen duten bingoz. Beraien potentziala erakustea, bikote gisa zerreman dezaketen erakusten astea bederen. Eta horretarako, ba, lehenbizi behintzat. Lopezen nagusitasuna behar du bikotea. Bai, eta berre, bide hori topetako, honek moten dago baietz, niaz pizkatea adosago dauzela, eta pelota barrixea eta dabe, nik entzutote eurek pelota barrixea zogatu bida bela. Aritz, Imanolek aritz gainetik pasau, eta Ibarruzai pelota asko bota erain. Hori zenbidea euren jokue, eta ber pelota honekin lortzen da, ben. Oi! Oi! Gien! Dalarit! Venga! Erre boterako utzi behar. Gien! Ongior Johan! Gaide! Aide! Imanol López. Aide! Venga, tuya, otra, otra, venga. Voy. Venga. José. Alzao. Otra, aire, aire. Aire. Bote. Ikain. Baina, bai. Bai, bai. Bai, bai. Paliak, harin ikusi du, gure aditua gariñago. Bai, hor. Behartuta sartu da. Bai, azkenengo momentuen pelotarek egara nindau pixkat. Aritzi uste baino goraua gatuako, eta hor. Pelota pasau izeneran, pelota hori gatzie zai hau da, eta ezin izen dago aritzek. Bote, ez da oso handitxe izen, baina epaiek ikusteko beste bai, eta tantu eur nientzako. Iota saskitik osorik irten dela iritzi dio. Atzeko epaileak, ez da protestarik bat ere izan. Arrotu eta errebote ingurure Ibarluzeak Eskumaz López. Aire! Erori egin daurreko orman, eta aritzeku. Eskuinez joa izan da eta aurreko orman garbi egin du behera. Espero zuena baino laburra ogeratu zaio. Beno ba, iru eta bi aurretik dira urdinak. Lehenbiziko jokoan ez dute alakorik lortu. Bigarren honetan aurretik jartzea lortu dute. Orain segida eman behar Johanen sakea. Luzegi. Vamos, Johan, voy adentro, Atzera jona izan duena ez kerrorma ukitu duenean, zuzenean kanporako bidea hartu du pilotak, lau eta bi. Eta oin, zetak beste itxura bat hartu dago, Bai, bai, bai. Zikote gorrixe eurek utze erretzak itxen, lautik iru euren utz argisek izen die, eta oin eurek die errestasunek emoten da bizenak bikote urdinei partiduen sartzeko. Beste sake luzegi bat. Hirugarrena izan da. Berez lauditu. Luzegi ateratako sakeak, baina haietako batek aurkariei eman die zuzenean tantoa eta
hiru pasa ditu honetan. Atzera Aritzek eta hori ere kanpora eta Aritz galdutako bakarrarekin izan dugu lehendabiziko set osoan eta bigarren honetan lau baditu jada eta beste bat galdu du Ibarluzeak eta erraztasun handiak ematen ari dira orain. Lehen jokoa amaitu eta elkarrizketatu duenean esan dio Aneri beldurtzela, bai, erakustaldia, esan dio, erakustaldia egiten ari zara, bai, baina gauzak aldatuta daude, esan du, ba, orain bai aldatu direla. Bai, hombre, nik ezot, lehenengo zetan amaieran, pixkat igual berak aldatu da bela zetan inertzia hori, bauri, pelota aldaketa horrekin, sortzi tanto jarraizen indabez pelota batekin, eta horrengo tantuen pelotia aldatu dau. Bera gondanin jaunda jabe izeten. Nik ezot hor, igual pixkat arnaz pixkat berak emotzela aurkari zei, eta gero zeta zira honetan, aurkarisek ez dutzie bat pebe ez dutu, kantxa erdixen eskumiaz faiago du pelota bat, zak errezto bi aire sartu eta kanpora bota itxu berak. Orduan, bai, aurkarisek errespetu eukitxi ondo da, batez be, ba, izen handixek daukizelako, baina nik bestot, bera dala, pixkat pausotxu bat atza emon da bena, edo errendimendu pixkat bajatu da bena. Iñaki Osagoiko etxea, Gabon. Gabon. Lehen zeta kolorea arroxe izan du, baina bigarren honek horitik gehiago du, arroxetik baina momentuz. Bueno, guaindikan bigarren zeldu ziegatzen da, lehenengo zeta Aritzek oso kompletua jokatu du, erremate erakustitatik botaigu. Guain azkenengo birutantotan akatz batzuk inditu, baina nik uste guaindikan partidu aurrera di joan bezala joko, bere jokoa erakutziko dula. Hori egin aukerarik ikusten aldiezu. Bai, aber, guain aurretik handi joaz, eta Johanek zakian asmatzen badu pixkat, ba, nik usten dut aukera bat euskatela. Eskerrik asko, Iñaki. Beka, zuri. Iñaki, otsa Goikoetxea, Goiko handia, gaur entrenamentua egin dute. Partida honen aurretik, eta gustura geratu da, Zumaierra. Luxazio, ona izan dituela esan dit. Beno, orain honetan, bueno, aurretik, tanto polita egin du Aritzek, orain berriz López behartuta hor eta ezin, lau eta bost eta Erkiagak lehen setaren ondorengo elkarrizketan kezka izateko motibo batez bi aipatu ditu, bata partida aldatua ikusten zuela eta bestea lau pasa bazera matzala. Bostak egin ditu jada. Hemendik aurrera ezin du sake luzeegirik atera. Bestela zuzenean aurkarientzat izango da tanto. Bakarri. Bueno, ni pentsatzen dut ez da bela arazo larri egiko, ez? Lehenengo zeta sake luze atetik nahi izan dago, Imanolek atzetik errestetako. Baina behin pasadanak egin de, oin bera urte askotan ondak kiniletan jokatzen, pasan falta da, eta ez topentzetan arazo larri egiko da benik, sake lau eta zazpi bitxartien sartzeko. Aire! Otro aire, venga! Atzera Lópezek. Aire! Ez du animo faltarik Ibarluzeak. Boi! Barru, barru! Boi! Barru agindu dio atzelariak. Ongi López, kumpagoran. Tu! Aire! Akos! Aire! Saski muturraz jo eta kanpora. Bai, hor, Johanek eskumiaz bota behin pelotaka neko traketxa bota hau, bera bentzun dugu, agos esaten, eskerrera, esker ormara bota bida pelota hori, da ero, Ibarruzeak pelotaka ona bota hau, esker orman ipiniotze Johani eta Johanek ezin zartu. Bosna! Harrapatu dituzte. Zortzi bikote. Bi multzotan banaturik. Be multzo honetako beste bi bikote geratzen dira beraz jokoan sartzeko. Bikote bakoitzak ligaxkan hiru partida jokatu behar ditu. Ez da gauza bera
bi eta huts galtzea eta bi eta bat galtzea, beraz egin al guztiak egin beharra daukate Johanek eta Lopezek joko hau irabazteko, bestela sailkapena korapilatu egingo zaie eta are gehiago multzoburu geratzea. Ormabik hori, ez da sarean sartu, bikain ibar luzea. Nik pentsetot dora aritzek ikutin da, da. Bai, eh? Nik pentsetot bai, ez. Epailei, ez zaie, alakorik begitan du. Eta ibar luzeak sartu duen pilota zailori ontzat eman dute, eta gero berak bukatu gainera. Bikain, markina gaztea. Bai, bera oso erosa gokatzen dabil. Oso seguru, eta bueno, aritzu hon batekin, haber, hamen ikusten dugu, Xabier. Hor, ez du ematen ala, bai? Ez dakit hor oso harin ikusten, ba, zeu da, eta ez da ikusi, haber, hamen. Hemen ikusten dugun, ez digu denbora harik eman. Bai! Venga, venga! Aritzen sakea. Aurkari sepestieke jau, eta egul, neure... Aire, abrazo! Ka! Erreboteko zulotik, Eusi Barluzeak, Johan! Zirrizta ongi Erkiaga zaila izan du. Aire, Jose, zale bien, zabre, dos, barruda Ormabikoa, ez da sarean sartu eta Johanek ez du barkatu. Zirrizta oso oso gurutzatua, alderantzizko Ormabiko gisako bat. Aurkariari ezertarako aukerarik eman gabe, seina! Bai, zamen, aritzek oso ondo markau dau, baina pelota hori hotzaue da, lehen erabilidabena baino, indargitxua eman bikotzen pelota hori zarera juteko, ze Johan zuzenien junda, eta tantu elortu ez da benin, behortik Johanek normalena hori zan, tantu amaitzia. Zaietxetik atzera, pilota zailaskoa sartu du Zumaierrak. Bai, Erkiagak ere. Imanol. Gora. Zazpi eta sei. Gernikako jaialai pilotalekua. Astelen buruzuria, baina jai alaia eta gustagarria daukagu. Armaiak bete xamarrik gaur ere. Mila eta erreun bazkidetza bono salduta izateak, ba, sarrera onna baino hobea, ja, ziurtatu egiten du. Baina betekagatik gertu gaur. Eizune! Egarit! Atzera aritzek, ezin pasa, López amarretik eskumaz. Oi, venga, altzau. Jose. Ibar luzea. Aide, ez da zaide. Ordoie. Pega. Oi. Unpagoran Zumaiarra. Aide, sartu. Ongi, Ibar luzea, berandu heldu da, baina... Erki. Erreboteko zulotin sartu eta eskuine zabaleratu eta tantoa bera elortu gainera. Hemen eramatera joan izan balitz jaiokoaren ekimena aurkariei utziko zela ikusirik. Nahi eta jo du zabalera eta helburua lortu du. Ba, nik peloti sartza doiela ikusotenin erraro indauna. Oso atzien eta oso esker hormatik gertu eskuma sartu dala, eta zer bota birrete dugu honek, eta zabalera bota duzu zenien, da Johan ez ustien harrapau, berandu heldu da, eta ezin pelota hori sartu, eta bueno, atxeden aldire eskenien, zortzi eta zei aurretik bikote gorrixe. Bikote, aldamenean beste bi protagonista ditutemen goiko setean, Inigo Gorostola alde batetik eta hortzi Aldazabal bestean, Inigo, gabon? Gabon, gabon. Aurki Ameriketara joango zara, eta urtean zure azken urtea izango da, ez da? Ba, ia, gota bi urte itxuaz ja pelotan, eta nipetzetot ja, ba,
gaztiei pausu emoteko ja sasoi da, eta ba, ilusinioz ez da azkeneko temporada jokatzeko. Eta badaukazu nork hartu erreleboa, hortze Gabon? Ba, Jolanda, Gabon. Ba, gutzeko placer bat, gaztiok gure debute profesionala itxi beti zen da ilusinioie, eta gaina ba, Ameriketa juti eta ba, familia gaukin itxi ba, placer bat. Eta masei urterekin gainera? Bai, ba, gazte, baina ba, nivela den mozertago goguaz, engauen entramento danak erakutzi, eta ba, ia disfrutatu da nol gabon pasau. Inigo, zestak badu etorkizuna? Bai, amenda etorkizuna ez da. Igez temporadi jokatu nahen hogei pelotari gaztekin, ba, zesta puntako etorkizun izango dinak, eta ilusin jaundi seizten, eta urten ba, hortziaz azkeneko temporadi jokatzi, eta beste hogei pelotari sekin, ba, nipetzetot, ja, holan amaitzeko, ba, aukera politxe dela, eta neue pozik holan amaitzeko. Ba, Bikote, jarrai dezazula gozatzen, zorte hon zuri hortzi? Eskerrik asko. Eta alde nonena amaitu inigo. Eskerrik asko, ane. Gabe jonde izula. Venga, agur. Hogeita bi urte profesional Inigo Gorostola kakatzak. Sare sozialen bitartez jakinera zizuen orain aste gutxi. Aurtengoa izango duela azken demoraldia. Danian kolpea hundia izan zen pilotalekua itxiko zutela jakitea. Baina tira, demoraldi laburragoak baldin badira ere aktibitateari egin batea meintzate usten diote. Eta, bueno, agurra goxatzeko bide bat, ez da? Ba, hori da, ez, bizete, ondinoke. Gitsi badabe bizirik dagoela, eta, jode, ontsa Xabierre, burure torri ate. Ni inigokin Ameriketan, niraita kokatze bat nien, unmen mokoa nintzen nien, berabe ondinok unmen mokoa zan, amalau, amagosturtekin, Ameriketa etorte zan, karramarru karrapeta guten nintzen berakin. Berabe ondinok debutau eta zebein barik, aurretik, imagina, gugeta bi urte itxu profesional, ba, horren aurretik, jo, ontsa, aportan, burure torri ate, zan, ostras, hori behitxe den dupa. Bueno, ba, ark sen horri eusten dio, eh? Beti uretan, eta beti zer harrapatuko. Ba, ian, gainera, ez dute itxasontzi bat erosi bala, eta arrantzan eta asko urteten da bela, eta bai ikusteakon ez, gazte-gaztetatik, zen hori baiukela. Eta gaztea berriz, 16 urte, baina izketan eta ganoraz, eh? Eltutasun ba, nondiz. Bai, bai, hori, gure klubeku eda, bertxuko eda, nik berakin eskotan jokatu dut, eta bai, desparpajo hori baduke. Bejon daiela, biei. López, bederatzi terditik esku inez. Du ezker horman sartu. Eta Ibar Luzearen errebeska da. Robera loratua, bete-betean goiko txapara joan zaio. Zazpi eta zortzi, bigarren joko hau askoz ere estuagoa doa. Bizikoan. Erraz egin nagusitu dira Erkiaga eta Ibar Luzea. Atzelariak oso lan erosoak izan ditu. Eta Erkiagak berriz erakustaldi itzela egin du. Bigarren honetan beste gisabateko gauzak ikusten ari gara. Jokoa berdintzeko aukera Johanek. Atrás. Hoy. Ya, venga. López. Dale. Venga. Aire. Azpi azpitik atzera. Ongi barruzea. Ahí va. Aire. No sé. Bikain. Ya otra aire. Dale, Arit. Ya. Dos. Ibar Luzea. Bote. Bai. Biok esan dio. Aritzek atzelariari, alegia nahi baduk sarra di, eta bestela hemen nagokni. Sartze erabaki du, eta bai. Bai, hori, gainera ikusi ez bakarrik entzun egin da. Bai, arrazoi duzu. Askian botea egin dio pilotak. Pero no sé. Eta bere ala adieraz dut. Aire! Erne daude. Ongi hor, Ibar Luzea, López! Dale, dale! Venga! Barru behindarrean, unpagoran osongi, Imanol. Aire, Ion! Jose! Tu! Asko! Errote luzea, izpaster tarrak.
sei terditik jagi handia egin erazten saiatu da Ongi López. Baina hori ezker horran sartu gabea. Dale bien. Aire! Yo voy dentro. Ormabiko eskura etorri zaio. Johani txitsakaren bila. Eta lortu du. Eta aurretik dira bigarren jokoa dezente aurreratua delarik. 9-8. Bai, pelota honekin. Peloti ez da inbeste zabaltzen. Oindala iru lautanto behikusi egu Johanek aritzen biparet bat harrapetako aukeri ukida bela. Eta oinbe bai, ez. Erremati ez da oso nahi zen. Johan zuzen juten da bertara. Eta pelota honek albidetu itxotze be bai, aukera gehiago emototze defensa hori itxeko, eta aritz ez da bilenez azmetan, ez da bilenez lehenengo zetien lako fresko, ba, ez da guazmau, eta berrido tantu da urdin, eta bueno, ja zeta urrera doi, eta urdinek hor da biz. Kampora! Johanen errebeskadak ezkerror maio du. Eta kampora! Bien, Johan. Bederatzina. Bien. Saski alotu du Johanek, handago poskuadro inguruan zain. Lauterdian. Aritzek sake oso luzerik ezin du atera hemendik aurrera eta horrek pizka bat aurreratu egin du. Miarriztarraren kokapena. Aire! Venga. Dale. Johan Sorozabal. Tu! Bien. Ongi. Libre. Jose. Dos. Voy. Kaimar. Aire. Dos. Otro aire. Aire. Venga, beste bat. Venga. Dos. Aire. Aurreratu aire sartu eta azpiazpitik erki punpagoran errebesez Markinarra. Hori ere sartu, arrotu, López! Jaitxi! Ez du ezkerro urman sartu! Eta orain erasora pasatu gari. Bote pasa! Jaso, Imanolek! Erkiagak zirrizta, zoragarri! Benetan bikain! Bai, hor, tantu hemen pien eukidabe pikote urdinek denpora zuen, baina aritzek rebote bai hon batekin buelta emoti lortu da, eta gero bera erazora pasatu da nien, ba, pronto jonek emotu zizan aukera gana paliatu txu, ez, lehenengo Imanol atzera bialdu, ba, horre, txitsaka bilatuz, nahitxe ez azertau, ba, oso atzetik errebote hau ere itxen, eta gero aurrien hartu da benin, erdixen hor zulo handi segon da, eta paganien Johan ez zeltzeko beste moztute, ba, tanto horretzako. Partida hasieran ezker horman ederki sartutako eskuinkada bat izan du Lópezek geroztik ezinean dabil. Ba, eta hemen be aukera eukidau, ez, horre txapaganien moztu da benin aritzozo zabalien eukidau, eta ezker horman sartu baleu, ba, lanak asko zailduko tezan aritzei, baina ez da ulortu, aritzek sartu dau, eta gero ja hor, tanto egin vuelta emondotze, eta ez da uparkatu. Eta oin, lehenko pelotie besto tapurtu indala, eta aritzek haber ze pelota atentatzen aben. Euren lehengue, urdinena edo barri bat. Ega, eutxit, atzetik aurrera, eh? Ezin dizen du errebotera, eh? Eurek ezin dizen du errebotera, eh? Ega! Pelota barri zehata, eta eurek ezin dizen errebotera heldu. Ba, haber zelan ditxogun. ¡Vamos, Johan! ¡Ahora, eh! ¡Este! Hillo Taberria, verás, canchara. ¡Caire! ¡Erkia Garenshakea! ¡Caí!
ezin. Ibar luzeak eta pilota motelagoak ez dieba orain arte. Nik emaitzarik eman. Nik neuria jarraitzu Xavier, ni pentsetot. Lehenengo setien erabilen pelota horrekin jokatu biko leukiela aritzek eta Ibar luzeak. Eta pentsetot markagailu hori erakusten dagoela. Ezin dugu jakin pelotarekin zelan jongo ziren set honetan. Hori zati asko usartu izango zen. Baina argi dauna da pelota motelaz jokatzen. Gauzak lehenengo setien bestelako ondo ez duiz dela. Amarna doiez, aurkari zen pelotiaz da jokatzen. Eta zeta ugaltzeko arriskue gero zetan dixago. Joko honen azken erenean sartuak dira dagoeneko. Este bostanto egin beharra jokoa irabazteko. Korriak lortuko balute. Partida ere irabazia lukete. Urdinek eskuratuko balute berriz. Hirugarren joko bat izango genuke. Orain sobera loratutako errebeska da. Markinako atzelari gazteak. Amaika eta Amar. Johan. Pasa. Bien. Laugarrena, beste bat geratzen zaio. Bien, Johan, bien, vamos. Ahora, Eta horra aurrean daukana bai dela, sartzailea eta arriskusua. Oso urruti geratu zaio eta aide! Ateratzearekin nahiko lan izan du. Sakia ongi ateratzeko, botea ongi eragitea, ezinbestekoa da. Ongi joan da bila. Atzera Johanek, eutsi barluzeak. Hemendik aurrera tanto bakoitzak, sekulako garrantzia du. Amaika terditik errebesez. López. Aire. Ongi. Arrotu. Erreboterako utzi dute, zazpitik barrura Johanek, sartu egindariz. Barrura ez du batera engainatu eskura eman dio. Erki, punpalaster, pilota zaila. Beste errebote bat. Barrura haure. Seguimos, Seguimos. Roy. Aide solo. Imanol. Eta orain ere. Erdi-erdian utzi du. Libre. Hon. Lopezen eskuina ez da beste zenbaiten abezan. Indartsua eta arriskutsua eta oraindik ere garrantzitsuago. Bihurtzen da zumaiarraren zat. Ezker horman sartzea. Venga. Altau. Dale. Dale bien. Ez zaio ba uste bezala irten. Alere eraman. Zalo. Moztu aritzek, ez du ezker horman sartu honek ere, gero pilota zaila sartu. Eta aurrean bote egin arazi, bikain Imanol, orain beste tentsioa dago, Bai, eta jokuan ekimena behazko aldatu da, Tanto honetan ikusten gabiz, aritz jokuen askoz gitxia sartzen dala, eta Ibar luzeak lan asko inbida dela, berari aukerak sortzeko. Eta zeinen ongi egin duen erremate hau urrundik Aritz Erkiak. Bai, gero Aritzek hori dauke, defentsan be honako errekurtu dauke zela. Horre Johan nahiko zoro junda aurrera pelotian bile eta Aritzek ez zuen harrapatu. Baina aurkari egateratako pilota biziago horrekin egin duen lekutik. No? Claro, eta ni pentsatu dut bera pizkat konturetu dela eta hor da bizela. A ber ze pelota atera. Azkenengo tantu, oza, bikote urdinan pelotie eta euren pelotie daukez zestuen eta epaileek dauke lehenengo seteko pelotie. Lehenengo seteko pelotie aztertu ez dauein. Nik guztiz harretuten nau, Xabier. Aina tira, irakurketak sartzen dira hor eta hau maisu baten irakurketa. Noski, Bai, Aritz Wintersa jokatzen dut, ania men jarritxe.
Ea zer dioen gure urrengo protagonistak. Mikel Manzizidor, Gabon. Gabon. Amaikana estu doaz gauzak hemen. Bai, kantxan lau pelota jogo zondo abiz. Lehenengo zeitan aldean bintzat marka joan oso estu doa. Beste partio bat gauz ikusten eta a ber, zela maitzen dan. Arrox, hori, norri ikusten duzu sendoago? Bueno, lehenengo zeitan ikusio aritz espektakular bat. Hau hain ba, partio estua, ez? Aritz ez doain beste aukere ukitzen aurrian eta ez dakit, zein hausitukoan. Zuen taldekoak dira, zu ere adi-adi zer gertatzen den eta nola jokatzen duen bakoitzak, ez da? Bai, azkenean grupokoa dira, euran faioak ikusteia da, bueno. Partio gorra tokagusak jokatzea, bi favoritos kantxean, bai Ariz da, bai López eta oso ondo jokau beharkoa. Ezker gazko, Mike. Zuri, ezker gazko. Mikel Manzizidor mutrikuarra. Jokin Arberekin irabazi zuen. Atariko txapelketa, proam izenekoa. Eta garaipenari esker lortu dute aurtengo neguko txapelketan Winter Series honetan parte hartu ahal izatea. Beno, aurretik tanto honetan ere agintzen aritu dira Johan eta López. Ibarluzeak pilota zail bati eutsi dio, azkenean aritzi aukera bat etorri zaio eta berriz ere bukatu du. Erkiagak, bueno, aurrelarien datuetan, egindakoetan sekulako aldea dago. Johanek irutan txutxo besterik, ez du egin. Irurak moztuta egindakoak izan dira. Bai, eta kontraera zuen irurek. Aritzei, hori da. Biparet bat arrapa goztian. Erkiagak berriz, 15 egindako ditu. Johan, eskuinez, txokora. Bakari, putxo! Eldu, sartu eta atzeratu Erkiagak. Aire! Aire! Ibarluzea, ongi! Eta Xabera usartuko nintzen esaten pelota hau. Bikote urdina jokatzen ibilidan peloti dala, ez dala eurek. Horrisek ata da ben azken barri hori. Ara! Zer nolako hankasartzea egin duen orain Markinerrak. Esku-eskuko pilota. Baina ies egin dio. Ogitartekoa jauzi zaio, hemen txeduzue. Eta bai, bikote urdinek pelota bardinaz jarraitzen da, euren pelotie da azken hau. Ja, zalantza taktikoak erakusten ditu horrek. Zos, behin un poco! Bai, bigarren zetien ama binido izela, bikote bisek pelota bardinaz jokatzie, baten bat ekibokaute dabil. Barrura! Dos. Aplaude. Aire. Los dos. Amabitik Ibarluzea. Dale bien, más, más. Dos. Aixune. Bi esan dio, baina berantegi. Ni pesto torri Manolek izatutela aritz bihurtzeko. Benetan botateko baino geixa. Izan daiteke. Eskuinkada ederra Imanolen hau, jaso Ibarluzeak biladoa Johan. Ez tausartu bote handiaregin zijoan eta beldurtu eginda. Aire! Hauzi. Eta Ibarluzeak utxegindako beste pilota bat. Amairu eta amabi urdinak. Gerriko urdinez, baina kamiseta hori beltzez diardutenek aurretik jartzea lortu dute berriz ere. Eta orain, lehenbiziko jokoan ez bezalako tentsioa dago hemen. Bai, eta nip ez dutago ez dela bape behona bikote urdinantzat, eta batez behi barruzeantzat, ez, bera. Oin, nahi baino pelota gehiago bota biherrien dabil, oin bai, bikote urdine guztiz fokue beraik argetan dabilela, pelotiek behi lagundu itxotzie, ez da lehenko seteko biziura. Eta ikusten gabiz, azken nien, pelotak bota, pelotak bota, pelotak bota, azken nien bat edo beste jauzitxakola, eta zeta amaitzeko oso gitxi gelditzen da. Ormabikoa, zoragarria! Arrisko ondu xamarra gartuta. Aurreko orma goi xamarrean jo du, eta horren ondorioz ez zuen urruti. Zabaleko arrastoa, baina ederki neurtu du
amairuna jaun Andreo. Bai, eta batez be, zelako angulu errapau da ben, ez? Bi kuadruen edo moten dago boti ez, arera zuzenien, hori etxi oso batxa da. Eta aurreko horman erabat erori da. Ipar eta zeginak baditu sei, bat bera ere ez, Johanek. Ongi gurutzatua, ongi kendua. Lopezen errebeskada, eta Ibar luzea orain aukerak ematen. Lehen da biziko jokoan oso gutxi estutu dute, oso sendo aritu da, baina bigarren honetan zortzi utxegindako baditu. Orotara bederatzi galdutako. Txaloak atzeraritzek eraman Lopezek, zaila eraman dua, bila doa aritz, den alde, zoragarria, eta noraino joan den. Noraino joan den, Imanolek jaso duen pilota ere meritu ondikoa, aritz zaila, baina gero zenbat balio izan duen hor bila joateak. Maixuki neurtu du pilotaka da horren indarra. Eta oso ausart gunda, ze pelota hori Pape beindarri barri dator, altura askokin, oso gatzak izeten dien neurtzi ondo. Eta batez be, fundan momentuen badak izelako bai edo bai zartu imidabela, ze Ibar luzea eltzi oso gatzak izango zan. Eta gero zelako ondo amaitxu da. Beira, nola joan den bila, zeinen ongi, sartu duen, eta gero anba. Kuadro erditik egindako errematea izan da. Zuzenean Zabalera, ikuskarria, Amalauna Erkiaga. Atzera Lopezek. Eskatu egin dio Aritzek, angulua jo du, bikain Johan. Zaila zuen. Hor dauke. Barrura indarrean. Ongi Lopez. Eta orain Ibar luzearen za, tensio ondigo tantoa. Ba, hini bestot Ibar luzeak beharrezkoek dienak bakarrik sartuko txule, tanto honetan. Aire Aritz, esan dio, sartu da Aritz. Aire zezin, eraman Lopezek, eta tantoa, eta jokoa. Bikote urdinaren za, tamaboste, tamalau, honek. Hirugarren jokoan zer nahi gertatzen dela ere beste arnasatxo bat ematen die urdinei. Bi eta huts galtzeak punturik bat ere ez biltzea dakar, honekin gauza pixka bat aldatzen dira, eta gainera partida irabazteko aukera. Bai, bueno, nik pentsetot gaur bikote bisek ez dauzela pentsetan bizetetan edo bizetetan, bezik irabazti ez, aurkari ze arrezki joan. Aurrera Imanolekin ane. Imanol, lehen zetean ezinean ibilitzarete, baina bigarren honek ez du lehenengoaren antzik izan. Bueno, behitza eskua sartu ditugu, ez? Bigarrengoa, lehenengoan etorri gara, beraiek oso ondo egin dute dena, guk oso gaizki dena, eta hori gertatzen denean, ba, markagailuak ez du gezurik esaten. Beti gora zoazte eta hirugarren zetean gainera irabazteko aukera duzu, eh? Ni gustora, ja behitzat pasatu dugu bigarrena, izeritan gaude, kantxaren neurriako beto hartzen, eta orain edo zenek irabazi dezake. Zorte honi, Manol. Garrik asko. Orain edo nor irabaz dezake, bai. Lehen da biziko jokoa, goitik behera mendean hartua izan dute. Erkiagak eta Ibar luzeak, igarren honetan hasieratik gauzak oso bestela joan dira. Bina, bosna, seina, zortzina, bederatzina, amarna, amaikana, amabina, amairuna, eta amalauna, pentsazamat berdinketa izan diren, lehenbizikoan berriz, bat bera ere ez da izan. Eta horrek esan nahi du, ba, hirugarren jokoa ikusiko dugula. Ordu eta amabi minutu lanean, laureun eta bi pilotaka da. Eta ez dakinik gure adituak, Jon Albertik, favoritorik ikusten ote duen, partida dagoenean egonik. Ba, aritzen eskutan lagako, Xavier. Nik bentzetot, pelotian aukeraketan egon gala. Beran pelotie, lehenko zeteko pelotia teten badabe,
berak okuen geisa sartuko da, tan bakit berak jaiu emongo dabela zet honetan. Pelota barriz ez jokatzen jarraitzen badabe, Bikote Urdinek jokue atzera kargauko dago ingo moduen, eta Ibar Luzeak biharren zeta maira nahiko kaskarra indau, seguru oso urduri dauela, eta nahiko vulnerable ikusi. Aditu batetik Xavier puntista batera egin behar dugu jauzi, galdera bakarra egingo diogu, Unai Lekerika Gabon. Bai, Gabon. Zer gertatu behar da? Bai, ja, emozioa dau partiduen, lehen lego zeta horrezeke errezkundie, baina untxe ikusi da San López da Johan espaien dizen, da bigarre zeta itxelesko zeta ikusiko, kisto mai egon da, da iru garrana, bai, ja, honenak irabaztia. Ezkerrik asko, Unai. Bai, zueri. Unai Lekerika! Lengoan goikorekin lemiziko puntua lortu zuen, bi eta utxirabaz eta gainera. Erik Mendizabali eta David Minbieli. Eta gaur partida honen aurretik. Hau ere horraritu da entrenamentuan. Johanek! Hiru egin eta sei galdu. Orain arteko bi jokoak kontuan izanik. Ibar Luzeak egindako bat galdutako bederatzi lehenziko jokoan erraz eroso gustura aritu da bigarrenean ez. Lopezek lau ekin eta boskaldu. Erkiagarenak ikusi dituzue hor lehenbizi amazazpi egindako ditu. Biparetaz, sei. Eajada ziru. Txitsak txula bat, moztuta lau, eta atzean beste hiru. López! Pasatzen utzi dio eta ez du asmatu. Bai, beraz hartzera junda, Johanek sale kanpora ezagote, sinistu jotze, eta barruen jauzi da, eta kantu egorri. Aurrelariaz fidatu da, eta aurrelaria erratu inda, trompatu eginda. Hemen txedu zuen. Bat eta huts, gorri. Eta Bikote Urdinean pelota bardina eta dago aritzek. Ez daki guzti pelota dan, baina suposatzeo eta azkenengo, biharren zetien irabilidean azkenengo peloti izango dela. Aire! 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 Ia doa Johan. Bixot! Ongi Ibar Luzea. Aire, solo! Beno ba, bi tanto. Suertez. Suertez egindakoak, biak ere aurrekoan. Erkiagaren pilotakadak jo du ezker horma eta kontroli gabe zabalera joan da, eta orain gauza bera gertatu da, Ibar Luzearen errebeskadarekin. Besoa luzatu du Lopezek, baina pilota saskiaz ukitzerik ere ez du lortu. Eta asko balio dezaketen tantoak. Aire, boi! Venga! Barrura! Eldu da López! Eskuin ez atzera! Johan, sartzen badu dena alde! Eta ez du barkatu! Osongi! Lapurtarra! Bai, hor, aritzek aukerako eukia lehenengo errebote hartan, konfundidun da, gainera angulo harrapagotze, kantxerdizene hartu Imanolek, eta gero. Imanolek emotzen aukeri, Johan, eko zonda aprobetxeu dugu. No te preocupes. Bara, beste, Bate da bi! Oso ongi joan da. Dotore sartu du eta errematea ganoraz eta biaduraz egina. Dose! Ora, daukan pora. Aide, aide, barruan, zantro! Barruan! Tira! Suerte handabiltza. Tira! Ka! Unpa gora, Ibar Luzea. Aide! Venga! Ez, ez! Gora! Aide! Tu! Johan! Horma bikoa ikuskarria! Bueno, ba, orain txerte biparetaz tantorik egin gabe izan da. Niarriztarra, eta orain, joko erabaki garrien, bi egin ditu eta bi agoso honak. Bai, eta tanto zona jokatu dau, berak hartu dau iniziatibie, berak dominau dau tantu eta erosora garri amaitxu dau. Ikusten da, ez da gula kikildute eta berre, urrengo tantu da zelan da bila. Atorren ostiralean,
Goi mailako pilotaz gozatzeko aukera izango duzue, baina ez esku pilotaz, erremonteaz baizik, binakako txapelketa hasi berria da, eren egun hasi zen, eta torren astelen gauean, ostiral gauean, barka, segurala eta joanenea izango dira, ezkurra bigarrenaren eta larrainagaren aurka, lehenbiziko partidan, eta Antsa eta Martirena urritzaren eta azpirotzen aurka, bigarrenean. Eta Johanek azkenengo pasata da, Xabier. Bosna egin dituzte, hau ere luze ateratako baina barruan. Oizino! Azia! Imanol! Dala, Aritz! Aritz! Boi! Eskatu Lopezek. Venga, libre! Lodose! Boi! Eutsi ban luzeak. Imanol! Boi! Horrein bai, agintzen! Boi! Irriste egin du. Eta Lopezek ez du barkatu. Ez dakit irriste egin duen, edo orkatilea bihurritu, edo zer gertatu zaion. Ez dakit, niri zentzazin egin. Niri zentzazin egin moduzte, Xabier. Barrure erroteta da junda, angulu harrapa gotza ikusi dugu gainera datorrela. Piskat makurtu mehorin da, ero ikusi dugu Imanolek hartu da bela. Berari galazoik ez eitzeko, ba, lurrera bota dala. Hor pauso ustelen bat ez aldu izan. Zakit, igual bai, aber amenik uste dugun. Bai, igual bai, igual, eskubeko angia bai, igual. Bai. Eta gero López osongi. Bat ere, arriskurik hartu gabe. Nos han hecho dos tantos, suerte. Eta, bueno, hiru eta bi. Es suerte. Bai, eta hor, Imanol entzun dugu. Nos han hecho dos tantos, de suerte. Eta hola nizten da, eurek Davide nagusi zeten hirugarren set honetan eta gauzak urdin kolore nabarmen hartzen. Imanol López. Bizigarri glukosa pixka baten bila platanoa jaten. Eta berroin Johanek zake hon bat ateti elortzen da ben, pasarik ez daukeia, aritze sartzeko desietan egongo da, ze badaki berak hartu dira bela iniziatibia partidu azte nahi badau, eta pelotaka da oso garantzitzu Johanek zat. Handago, boskat, boskuadroan, zain. Ispasterko eiztaria. Ez zin izan dio aireri kendu, eta Erkiaga gormabiak, eta aritzek zer nolako garrasia egin duen. Bai, eta ez da bat ere oikoa. Ez da bat ere oikoa. Gorkuz adierazkortasunez, eta ez da horrelagorik maiz egiten duen pilotaria. Baina, tanto garrantzitsua izan da. Eta bai, hor. Garrasi horretan, keinu horretan atera du. Motivazioa eta tensioa. Sakea, honek ere ez du gurutzatu. Pilota zaila, ongi Pitagoran. Ibar luzea, López. Dale! Hor dauka aritzen aukerakue. Barrura. Ongi Zumaiarra. Aide! Ibar luzea geutsi. Aide! Pasa. Oi. Aide! Ega! Aritz. Moztu. Eta tanto. Ez zinizan dior, errebesez. Pilotarik kendu. Miarriztarrak, lau eta iru gorriak aurretik. Eta aritzekor oso onda maitzu dago, baina Joni beran meritzu gombiako. Atzien pelota zail bizartu txuk, gero Imanol gainetik paseti elortu dago, Johani errebotera behartu eta aritzei aukeri sortute. Erkiagaren azken sakea. Pilotazaleak zutik ziren denak. Eseri dira.
Aire! Venga! Errebotea indarrean López. Bizok! Euska! Euska errebote bat. Boi! Eskatu egin dio. Imanolek. Venga, aire! Johani. Dos! Eutxi barluzea. Aire! Aire! Dale! Venga! Atzera etorri behar, demora eman dio. Aire! Dale! Errebotea Johan entzat. Eta ez du errebota dituzan. Espero zuena baino laburra ogeratu zaio, eta zer nolako poza. Elastiko anroxaz eta gerriko gorriz jokatu duten bi pilotariena. Gero ez diote, besarkada ikaragarririk eman elkarri. Keinutxo bat besterik ez, baina kontendira. Ba, nik ez dut aritze pixkat pixu bat gainetik endute lesbe bai, ez? Amaitxo anin bezaletu ira keinu hitze eta pixkat sensazin hori eukiko dago, ez? Lehenengo zeta oso nagusi izen die. Bigarren nik ez dut igual eurek lagundutziela aukarizei partiduen sartzen da, ero ibarren zetu honetan. Hasiera kaskarra emonda ero, bideratzi lortu da bela, eta bueno, pizkatu hori ez, gainetik pixu hori kendute, partio garrantzitsu esan, eurez multzuen lehenengo gelditzeko partio garrantzitsuena seguramente, importanti edabe bai lehenengo batzi ez, seguramente beste multzuen goiko alek esartuko die lehenengo, eta bueno, dana bitxu bida, eta nik ustot aritzeko hori dana buruen eukida bela, eta hori zen dela beran azkenengo erreakzio egin. Hemen txeuzue! Johani utzi dio Lopezek, baina honi espero baino laburrago geratu zaio pilota, eta igo gailuan da dagoeneko markinako atzelaria eta ispasterko aurrelaria ere bai, etorkizuneko beste pilotari batekin, Markel Erkiaga duzu hor, aitarekin kamisetian kolorie behar, konjuntora Ergazko. Baita motxila ere, bizkar zorroa ere, arroxa. Arroxa koloreko amaiera izan du bikote honentzat. Beraien estreinaldiko partida honek. Zaleak. Horri gogailue. Bozez txoratzen. Gogailue justo horre ikusi itzen da, kuadriak justo hor txegon die Ibarruzeanak. Zaparra da baten. Eta hasi dira armaiak usten. Bete nekezako egin dira. Partidaren hasiera, jaialdiaren hasiera atzeratu egin behar izan dute. Jendeia da luzeak izan dira eta, bueno, ba, berehala igo dira elkarrizketa setera eta irribarretxo ikusten dut, aritz. Zorionak, bikote. Eskerrik asko. Azen nolako partida ez da, debuta nahi baina gehiago kostatu daion. Bai, hasieran komodu hasiga, gero neuke hot berakada bat eta eskeru justo, eskerak aritzek utzi daben. Aritz, lehen setetik bigarrenera ez dago kolorerik. Hirugarrenean agintze makila hartu eta garaipenera arte. Bai, ja lehenengo setik jakin dugu ja partidu aldatuko zala. Jakin dugu eurek pelota bizitzaz minge izaukuke, ba pentsatu dut pelota motela sobeto ibile garaile, rebotera heltzen ginenien Johaneri aurrin topau eta maitzeko aleginez, eurek bizitzaz, ba, velozia asko emotetzi, asko kurritzen daue, eta nipetzen dute arazurutu duzula. Bost falta ere egin dituzu sakez horreke behar bada zure buruan eraginik izan du? Burun eta jokuen be bai, saki motxa bat atezu, Lopezek amarretik restete ban, sake luziat atezuen amairutik, ezberdina jaberazten da dominetan, asko, bai, lau pasale lehenago zetin ba ez da egokixe. Jon, bigarren setean Lopezen erauntxiari egin behar izan diozu aurre? Bai, hori da, Lopez eta hobeto jokatzen hasi di bigarren setin, beste partio bat izen da. Da, ba, nik azkenako gerritzet ez daiten zinioi egaitxiko zera itxi, baina hainkakeia kostau itxaten mobitzi, eta, bueno, azkenin bat gaitxi joaku bigarren seta, eta hirugarren nien, ba, suerte ez egu. Hirugarrenean zer pasada burutik? Ba, danetarik, hasian hain errezkunde, ba, erretze irabazi algenule, gero azkenin bada itxi galdu, da hirugarren ba, gehu begaltzen joa, aritzek egitxu pare bat anto hon, da eskerrak horretxe ba, sartu ba partidun barriro, eta azkenin amaitxu alizegu. Aritz, garrantzitsua zen gaur garaipena eskuratzea,
taldeko lehen postu hori lortu alizateko. Bai, eta morala, niretzako favoritu dizen egirabazti, ba, morala moten dago. Ba, hakindu bal genuile galdu, ez ala ezen pasetan beste bisek irabazi ezkero, baina, bueno, irabaztiek konfiantza mongozku, ba, zinjestu guregan, eta goine bihazte barru. Ba, zorionak bikote, eta hurrengo partida prestatzera, behonda izuela. Hori da, ezkerrek asko. Ezkerrek asko. Beno, ba, lehen da bizikoan erraz, bigarrenean amabost eta amala ugaldu, irugarrenak erabaki du hauzia, suerte puska batekin ibili dira, lehen da biziko biak suerte zeginak izan dituzte, eta, bueno, aritzen datuak, ba, benetan bikainak eguneko lauro gehi eginak izan ditu, moztu eta bost, atzean lau, iparretaz gehien zazpi. Johanek berriz, bost egin eta sei galdu, eguneko berrogeita bost, eginak eguneko berrogeita amabost galduak, eta egin dakoetan, ba, gehienak moztuta eginak izan ditu. Ibar luzeak, bi egin eta bederatzi galdu, atzean egindako bi, bigarren jokoaren bigarren erdian ibili da Kilikolo. Konfiantza galduta. Imanolek amaika tanto erabaki ditu, eguneko berrogeita bostegin, eguneko berrogeita amabos galdu. Atzean egindako bi, iparetaz egindako bat ere bai. Erkiak alurrean zela, eta txula ikuskarri bat ere bai, ezin hobeto neurtua. Eta honen beste zeldu gara, gaurko partidaren eta emankizunaren bukaerara gogoratu datorren ostiral gauean erremonteaz gozatu ahal izango duzuela. Hasi berri den, binakako erremonte txabalketako partida bi ikusi ahal izango dituzue, larun batean berriz. Tolosako Beotibar pilotalekuan izango gara, lauterdiko promozio txapelketaren finala jokatuko dute bi mutil gaztek, Zubizarreta hirugarrenak eta Egiguren boskarrenak. Eta igandean, lauterdiko txapelketan nagusiko hirugarren eta laugarren postuak izango dituzte jokoan, Erik Jakak eta Peña bigarrenak, Zumarragako Beloki pilotalekuan, Antxon. Azkenean ez dugu haustasunik lortu Erkiagarekin piloten eta irakurketaren alorrean. Bueno, bintzet, irabazten urten dago eta kreditu berai emongo zegoen. Eskerrik asko ba pilota zaleok, eta datorren asteburuan badakizue erremonteaz eta esku pilotaz gozatzeko aukera izango duzue. Pasa Gabon, ametson! Gabon. Gabon pasa.